José Miguel Arenas, más conocido como el rapero Valtonyc, va a ir finalmente a prisión. El Tribunal Supremo así lo ha confirmado y ha decretado una pena de 3 años y 6 meses de cárcel por el contenido de sus canciones. La que arremete contra el rey Juan Carlos, entre otros, ha llevado hoy al rapero Pablo Hasél a la Audiencia Nacional, donde ha declarado por un presunto delito de calumnias y de injurias contra la corona. Kanpaiak entzuten dira hilda musika, sortzi sacerdote jantzita tunika, odola edaten borobilan belaunika, merkatuari otoitz egiten garrasika, mailaren inguruan bilduta botereak aurkezten dira panoramako erregeak, misoginia droga da jarrera pasota jota bertan hiltzea da nire sedea. Prestatzen ari dira urrengo singela, nor izango den aberaztuko den ergela, zen azkanteri beteko orain sakelak, ta zerrapero sartuko duten gartzelan, ta hori ez da kasualitate, arriskutsua da egiak esatea, mugitzean entzuten ditugu kateak, ta geldiarazi dute komunitatea, ezin azal normatiboa ezten sexualitatea, ezin eskatu irekitzea presoen ateak, hemen deklaratzen dizuet gerratea, jatean tea edaten zaudeten magnateak, batea esku batean bestean arkatza, jatea kostako zaizu nire rap garratza, kalean azken finean horretan datza, egoera konkretuari abesti zehatza, holtza gainean zuetenik ez, letretan zuetenik ez, ideien gudan zuetenik ez, musika defendatzeko zuetanik prest, holtza gainean zuetenik ez, letretan zuetenik ez, ideien gudan zuetenik ez, musika defendatzeko zuetanik prest. Hedonismoa edo liberalismoa, herria lokartzea da haien asmoa, horren aurrean gure erantzun irmoa, hiltzean soilik hartuko duguloa, alienazioa, drogen apologia, haien zioa, mugitzea ariak, ta opioan loratzea gure asiak, balioa galtzen du soilik bilatzean txaria, zutara komertzialak ta musika merkatua, ordain ditzala ideien aurkako bekatuak, zutara txakurrak ta goratuak atuak, zutik mantetzen gune autogestionatuak, ta gora reggaetoi feminista, gora rap kombatiboa, gora mundu osoko artista, gora musikari aktiboak, gora punka eta gora hip-hopa, gora reggaea dugunok zainetan, zuengatik egiten du nik topa, ta ikusiko gara holtza gainean, holtza gainean zuetenik ez, letretan zuetenik ez, ideien gudan zuetenik ez, musika defendatzeko zuetanik prest.